batean inorez ulertzeko. Eta guri irakutsi diguna Carlosek izan da nola interpretatu hori. Gure zeinukin, euskarako simbolo batzuekin. Egiptoko idazkeran nola idatzi behar dan, eta da dela hitz batzuk idazteiela, baina ez dira esaten, eta idaztei eta esateien igualak dira, eta ikasi behar dela desberdin. Zuk ez dezu ikasten irakurtzen. Berak egin duena da egokitu irudia. Orduan, egokitu ditu irudi horiek gurera, gure hizkuntzara. Adibidez, A da armiarma, B da bota, D da dirua. Orduan, berez ez dugu ikasten idazkera hori irakurtzen, baina ikasten dugu nola funtzionatzen duen. Zer simbolo motak egiten zituzten eta simbolo horiek nola funtzionatzen duten. Naiz eta marrazki pilo bat agertu, igual importantena esaldi batean direla 4 edo 5, gainontzekoak agertzen direla, baina ez direla irakurtzen. Bakarrik laguntzaileak edo determinatzaileak direla. Hoi, itxina hor, zeharo horretuta. Lehenengo adibidez hitz bateko, dikok eta hiruko. Eta segun ze aukeratzen adibidez dikok, jarri batzu aurren datzen osatzeuen hitzen iguala. Eta orduan baino osatzeguenaik ez die esaten. Ni pensatzen nuen hori bakarrik jakintsuentzat izango zala, edo bai espezialistentzat. Eta bai irakaslentzat, baina bai 13 urteko umek hori ulertu egin dute. Orduan, egokituta dago. Zut jotean zea eta ikusten duzu marrazki pila bat, eta bai, hau faraoia da, baina gero jakitea batzuk irakurtzen dira eta beste batzuk ez, eta hoi. Eta metodologikoki ere, moldatze hori, porque hain zaila dan gauza bat, berak egin duela da, guri jetxi nivela ulertuan izateko. Hasi, pixkat, gero ja ulertzen dute zean, jokoakin gaina errexango da, eta fitxa batzuk eman zizkigun. Ikasteko dut. Joku hau ere ekarpen handia egiten dio euskarari. Porque egiten duguna hasiera batean da joku baten bidez, dadu batzuekin bidez, lehenengo osatu euskarako hitzak. Behin euskarako hitzak osatuta daudenean, pasatzen ditugu jerolifikora, idazkera jerolifikora. Joku honekin lotu egin direla euskal kultura alde batetik, eta munduko zibilizazio ikaragarri bat, Egipto. Nola lotu euskara eta Egipto. Joku honen bidez lotuak izan dira, eta hau da, ez dakit, lujo bat, guretzako ez da. Beti gustatu izan duzaitzea Egiptoko mundua edo egipziarrak edo garai bateko zeo eta oso interesantea ditu zait. Oso. Gaina iruditu zaite asko dakila behar geruz, horretaz. Pedagogikoa dala eta da ludikoa, Ez dezula ikasten, rollo handiak sartzen, baizik eta ikasten dezu jolazten. Oso ludikoa da, baina zientzian oinarrituta dago. Eretu diote zei ikaslei eta oso gustora egon dira ere, ez dakitenak, orokorrean gustora egon dira, beste batzuk igual, ez dizien. Asko gustatu. Zuen bidez, eskerrak eman Carlos Olmortzari, egin duen ekarpenagatik, guri Egiptoko sekretu garrantzitsuenetariko bat erakustea.